Tutorial honetan, eragileak zatikiekin ikusiko dugu, bai? Hiru adibide, zuek ondo harrapatzeko zein izan behar den prozedura, bai? Oso ordenatuak izan behar bai gara, eman behar digugun pauso bakoitzan, bai? Orduan, lehen da bizi, lehenengo pausoa eman horretik, behiratuko dugu zer den egingo duguna pauso horretan. Kasu honetan, hemen ematen diguten eragiketa honetan, nik ikusten dut kortxete bat, eta kortxete barruan parentesi bat, orduan badakit parentesi barruko hau, izango dela lehen da bizi egin behar dudana, ez? Hau, alegia. Orduan, beste guztia dagoen moduan utxiko dut, hasiko naiz kopiatzen, orduan. Kortxete, bost, heldu arte, egin behar dudan horretara, zati, eta hause da egin behar dudana, bai? Orduan, daukat bizatikien batuketa bat, bizatikien batuketa egin aurretik, badakit izendatzaile berdina jarri behar dudana. Kasu honetan, bi hoien izendatzaile berdina, 10 eta 5 multiplo komun txikiena 10 denez, biei 10 jarriko diet. Lehenengo zatikiko goiko partea orain zein den ikusteko, badakigu egiten dugula 10 zati beko bider goikoa. Kasu honetan, 10 daukan ez jabean, goikoa ez da aldatzen. Bigarren zatikian, 10 zati bost, bi bider bi, lau. Eta beste guztia, dagoen moduan kopiatuko dut, esan dudalako, ez dudala zer gehiago egingo pauso honetan. Hurrengo pausoan zer egingo dut, ja izendatzaile berdina edukita batuketa hori egin dezaket, beste guztia, dagoen moduan, mantenduko dut, beraz bost, zati, eta orain, 3 gehi lau goikoak batu ditzazket, 7, zati 10, eta beste guztia kopiatuko dut. Ken bi, itxi kortxetea, bider, 3, biren. Ondo da. Hurrengo pausoan zer daukat, kortxete barruan daukat, zatiketa bat eta kenketa bat. Zatiketak prioridadea dutenez, hori da egingo dudana pauso honetan. Beraz, beste guztia, kortxete, bost, kopiatzen joango naiz, ez, beste guztia ez, hau da, egin behar duena barkatu. Bale, orduan, kortxete eta orain zatiketa egin behar dut esan dut, bai. Zatikiekin badakigu dela biderketa gurutxatua, hau da, goikoa, lehenengoaren goikoa, bost bider bestearen bekoa 10, beraz bost bider 10, 50, hori jartzen dugu goian. Orain, lehenengoaren bekoa, kasu honetan bostak ez dauka zerbean, baina badakigu, imaginatzen dugula beti, daukala bateko bat, ez daukanean ezer, ez, bosati bat, imaginario bat, bai, ez dugu bidatxi behar ez badugu nahi, Orduan, lehenengoaren bekoa bider goikoa, bat bider 7, 7 litzateke, 7 behan. Eta beste guztia kopiatuko dut dagoen moduan. Bale. Orduan, orain, zer egin behar dut? Kortxete barruko eragiketa, kasu honetan, kenketa. Kenketa bat egiteko, izendatzaile berdina jarri behar du, zatiketan. Orduan, bik ez dauka zer, baina imaginatzen dugu batekoa duela, eta orduan, izendatzaile berdina multiploa 7, eta batena, multiplo komun txikiena 7 denez, biei jarriko diet 7. Kasu honetan, ken, 7. Bale. Eta orain, goikoa. Lehenengoak baduka 7koa behan, beraz goikoa ez da aldatzen. Bigarrenak, ez dauka bateko, orduan, 7 zati bat 7, 7 bider bi, 14. Eta geratzen zait kopiatzea bider 3 biren. Hurrengo pausoan, erabakitzen dut, egingo dudala, kortxete barruko eragiketa, oia izendatzaile berdila dudanez, kenketa egin dezaket, 50, ken 14, 36, eta 7koa behan. Guzti hau orain bider 3 biren, bai? Hau, zatikien biderketak badakigu egiten direla goikoarekin biderkatu, eta bekoa bekoarekin, beraz. 36 bider 3, kasunetan, 108. Eta 7 bider bi, 14. Bai? Orduan, hause, simplifikatzeko, egin nezake zuzenean, kalkulatu zein den ZKH, zatitzeko goian eta behan, bai? Edo, beste aukera bat da, poliki-poliki zatitzen joatea. Kasunetan, poliki-poliki joango naiz. Orduan, 108 eta 14 biak bikoitia direnez, badakit zati bi, egin dezake dela goian, eta behan ere bai. Orduan egin dut goian eta behan zati bi. Beraz, 108 zati bi, 54. Eta 14 zati bi, 7. Bale, 7 zenbakilena da, orduan, goian eta behan 7 bakarri zatitu daiteke 7rekin. Orduan, goian ezin bada 7rekin zatitu ezin da gehiago simplifikatu. Eta 54 ezin denez 7rekin zatitu, hause, ezin da gehiago simplifikatu eta hause litzateke emaitza. Venga. Orduan, kasu honetan, berdina. Zerekin hasiko naiz, parentesi barrukoa, bai? Parentesi barruko eragiketa, baina kontuz. Hemen, konturatzen naiz, zatiki hau, zatiketa egin baino lehen simplifikatu dezake dela. Simplifikatu aldugun, edozein momentutan zatiki bat, simplifikatuko dugu, eragiketen erdian ere bai. Zergaitik horrela, zatiki simpleago, zenbaki txikiagoak eukiko ditugu, eta gero eragiketak egitean,
akats gutxiago egingo dugu, bai? Zenbaki txikiagoa, biderketa txikiagoa, dena txikiagoa. Beraz, lehenengo simplifikatuko dut, hori hemen daukadan hau, bale? Hauze, simplifikatu orduan, lehenengo pausuan. Beti, aukera dugunean simplifikatuko dugu. Eta eragiketa egin baino lehen, orduan. Dena kopiatuko dut berdin, eta zatiki hori simplifikatuko dut. Bale, hogei zati hogeta mar, ez? Hogei hogeta mar, goian eta behan zati amar egin dezaket, ez? Egin dezaket goian eta behan zati amar. Bai, goian eta behan zati amar egiten badut, goian geratzen zait bi, eta hogeta mar zati amar behan iru. Eta orain, ikusten duzu moduan, biderketa txikiagoak ateratzen dira, orduan, orain bai, parentesi barruko, zatiketa egingo dut. Zortzi zati bederatzi, bider, orain, zatiketa baten ez, zatiketa baten ez zer egin behar da, biderketa gurutzatu da, hau da, lehenengoaren goikoa, bigarrenaren bekoa, hau da, 15 bider iru, 45 hori goian, eta behan, 26 bider bi, 52 behan. Bale, hemen dituen zatiki hauek, ezin dira simplifikatu, beraz, biderketa egin beharko dut. Biderketa zatikiekin nola egiten da goikoarekin biderkatu, hau da, 8 bider 45, hau da, 360, eta behan, bederatzi bider 52, honek ematen dit, 468. Hauze, simplifikatzeko, lehengoa bezala poliki-poliki joan beharrean, topatuko dut zein den ZKH, bai? Goian eta behan zatituko dut zatitzaile komuna handienarekin. Horrela zuzenean, eukiko dut nire emaitza, bai? Horran zati ZKH goian eta behan. Horretarako, joango naiz ZKH topatzera. Bale, nola egiten zen? Bueno, hartzen dut 360, deskomposatuko dut, 468 ere deskomposatu beharko dut, eta gero kalkulatuko dut zein den ZKH. Hordan, 360, alik eta zenbaki lehen txikienekin. Zati bi, 180. Hore bikoitia denez, zati bi, 80, beste bikoiti bat, zati bi, 45. Hauze ja, zati bi ezin da, zati iru, baize, bere zifren batura, 25, bederatzi, alda zati iru, beraz, 45 ere. Zati iru, 15. Hau ere, zati iru, bost. Zati bost, bat. Eta hor, amaitu dut. Hau ere, deskomposatuko dut, zati bi, larondero eta sortzati bi, berrenda, hogeita malau, bikoitia denez ere zati bi, eunda mazazpi, hau ja zati bi ez, baina bere zinfren batura, bat, gehi bat, bi, gehi zazpi, bederatzi. Bederatzi irurekin zatitu daitekenez, eunda mazazpi, ere bai. Zati iru, honek ematit, hogeita meretzi, hau ere, zati iru, amairu. Eta amairu ja zenbaki lehena denez, bakarrik amairurekin zatitu daitekenez, amairu, zati amairu, bat. Beraz, berronda iru gehi da, bi, ber iru, bider iru, ber bi, bider bost. Eta larunde irurogeita sortzi da, bi, ber bi, bider iru, ber bi, bider amairu. Beraz, zatitzaile komuna hundiena kalkulatzeko, zer egiten genuen? Ordan, ZKH kalkulatzeko egiten genuen. Bi multzoetan agertzen diren zenbakiak, errepikatuta agertzen diren zenbakiak bakarrik hartuko ditut. Kasu honetan bi agertzen da hemen, eta bi ere agertzen denez hemen, bi hartuko dut, bai? Bale, hemen, bi hartuko dut. Hiru ere, hemen agertzen da, eta hemen ere bai, hiru ere, biderkatzen jarriko dut. Eta orain, besterik ez dago errepikatzen, bakarrik orduan bi horrek hartuko ditut. Eta orain, berretzaile txikiena. Biren berretzaile txikiena, kasu honetan agertzen den berretzaile txikiena da bi. Eta hiruren berretzaile txikiena, kasu honetan ere da bi. Bai, beraz, hau litzateke egin beharko duan, eragiketa ZKH kalkulatzeko. Bi berbi da lau, eta hiru berbi da bederatzi, lau bider bederatzi, kasu honetan, 36. ZKH kasu honetan lehen kalkulatu behar genuena da 36. Ordan goian eta behan, egingo dut zati 36, eta horrela ja lortuko dut zatiki laburtezina, bai? Hau ze simplifikatuta. 360 zati 36, hau ze da egun, eta 468 zati 16, amairu, zenbaki lehena. Hau ze ja, ezin denez gehiago simplifikatu, hori ze da emaitza. Eta azkenengo bat, kasu honetan, beste eragiketa batzu ditut, orduan lehenik eta behin parentesi barruko egin barko dut, ez dago zatikirik simplifikatu egitekenik, beraz, hasiko naiz, beste guztia, zazpi biren dagoen moduan, eta ber, bale, orduan orain, zatiketetan, badakigu, egiten duguna da, biderketa gurutzatua, beraz, lehenengoaren goikoa, bos, bider besteren bekoa, bider hogeta bat, hori goian, bos, bider hogeta bat, eunda bost, goian. Eta bosten azpian ez daukaden zer, imaginatzen dut bateko dagoela, beraz bat bider amar, behan. Bale,
Orain, zatiketa egingo dut. Ez. Begiratu. Hauze, simplifikatu dezaket. Alba dugu, simplifikatuko dugu. Bai, dena erresteko. Ordan, hori simplifikatuko dut. Beraz, 7 zati utziko dut, eta 105 zati 10, goian eta behan zati 5 egin dezaket. 105 zati 5, kasu honetan, 21. Eta 10 ere zati 5, kasu honetan, 2. Eta orain bai, egingo dut zatiketa. Zatikien zatiketa egiteko, egit biderketa gurutzatu egin behar duela, beraz, lehenengoaren goikoa, 7 bider bigarrenaren bekoa, bider 2, goian, 7 bider 2, goian, 14. Eta behan, lehenengoaren bekoa, bider bigarrenaren goikoa, hau da, 2 bider 21, berrogeta 2 behan, bai? Eta, hause, zetakatxe kalkulatu berrean, poliki-poliki joango naiz, txikiagoa direnez. Orduan, egingo dut, biak bikoiti direnez, goian zati 2, eta behan ere zati 2 lehenengo pauso baten, bale? Zati 2. 14 zati 2, 7, berrogeta 2, zizan dut. Bai, berrogeta 2, zati 2, 21. Bale, orain, konturatzen naiz, 21 zazpirekin zatitu daitekela. Bai, 7 zenbaki lehena da, eta 21 zazpirekin zatitu daiteke. Beraz orain, berko dut, zati 7 goian, eta zati 7 behan. Orduan, 7 zati 7 goian bat, 21 zati 7 behan 3. Hau ja, ezin denez gehiago simplifikatu, hau zelitzateke maitza. Bueno, hauetxek adibidetxe batzuk, zuek eukitzeko, nahi baduzue, enuntziadoa kopiatu zure enkabuz egin, eta gero ikusi dezakezue berriro soluzioa.